Ander, gonbidatu guztiekin jolas bat egiten dugu. Eta horrek izan nahi du, Kimetz horratzean ja Egongo da, prestatzen egongo da, ja. Bai, beraz, guere, prestatzera joango gara. Vale. Kaixo, nire kalasker maitiak. Ene Kimetz. Bueno, zer moduz, ondo? Ondo? Beldurrekin. Ontxarte, ondo? Baina Hori ikusita... Joku ontako protagonistak izango direla galtzerdi luze batzuk, hauek bezalakoak, pelotak, eta hemen ikusten dituzuen ur-botila hauek. Okay. Buruan jarri beharko dituzue galtzerdi hauek, eta lehenengo 4 botilak botatzen dituenak irabazi egingo du. Anepe lehenengo Anderrekin lehiatuko da, eta gero Aritz Anderrekin, beraz, dobletezok. Doblete, Bueno, prest! Bai, esan beharko. Zuek prest? Bai, Aritz, Eta agur. etxean prest? Zu bai, agur. Ba, guazen jokura. Prest? 3, 2, 1, guazen! Ander, bueno, mesedez. Ez du ematen irabazi arte bat zarenik. Anepeto pera, disparitea, baina... Ondo, Ander, venga, bat! Epa! Ditzen dut Anepe, baina gaurkoan ez da zure eguna izan. Ala! Ea, ba, presa betenean. Bai. 3, 2, 1, guazen! Bera. Aritz. Epa, biak batera. Ai, Vaya mugitu! Venga, Aritz. Venga. Ander, gaizki ari zara, ez? Irabazi arteko azarenik mesedez, galdu arte. Toma! Sentitzen dut, Ander, baina Aritz abilago ibili da, zu gainera trampak egin dituzu. Eta berak baina mugitu du. Bueno, ni gauza bat esango dizuet. Epailea ni naiz, jokoa nirea da, nik proposatu dut, beraz, garaia ere nik aukeratzen dut. Eta gaurkoan esango dutzuk puntu bat daramazu, Anderrek beste bat, eta esan beharra daukat, legalena Anepe izan dela, beraz, garaitzen ofiziala Aneperi Bueno, lagunok, ba hauxe izan da guztia, urrengo astean joko gehiagorekin etorriko naiz, eta espero dut gustatuko zaizkizuela. Eskerrik asko, Kimet. Urrengoan, txintxoagoen. Bueno, ikusiko dugu, pentsatuko dut aste osoan daukat, beraz. Agur. Beste bat arte, maitiak. Eskerrik asko. Agur, Agur, Kimet.